burlesque de cultura, da dakar, carrena, naiseta, oso, mundo, archieta, nissan san, mundo, mundo, y tan gustachensain, y van en... kamera ainaspaldiko ainaspaldikoa ah, uh, jonas uh, jonas mekasek erabiltzen erabiltzen zuen hoietako bat edo modelo hoietako hoietako bat uh, zait beti ba hori ba uh, eldakit, munduaren uh, eremu ilunetan dabilen sinema, uh, zinema, dabil artistak, eta nik usteet oso apostu es verdiña de la el da o, o rey o será eh, en el duna jainko y en el duna le rey en el duna eh, bandera y en el duna mmm, y bien está verrido es a duda neri elena taberna en cinema es a gustachen... en coa vaya ni gusta de cámara o sea, servite erakulteko, zerbait salatzeko, zerbait agerian jartzeko, eta zerbait kontatzeko dokumentalista bezala, gauza kaldatzen direla, eta badakiela, kamera nu jarri, badaki zer kontatu, nola kontatu, ondo aukeratzen, aukeratzen ditu bere dokumentalaen mugak edo mugagiak eta justu hori oso ondo eh, pasatzen digu, hori bertan, ora, irla horietan, bakasi ergil txapeturik, baina hor zaudela itxasoak hor jarraitzen du eta iesbiderik biderik irterarik elduzu. Hori baradoz e, itx horrek e, dakarrena bere esentsuan. hel da? La espaldi, bazen hemen marinalt zaildu bat. Agakasta handia zuen agantzan baina bazuen hainbat hilabete etzuela gehiago deus agantzatzen. Badaki guzer den, oso, oso filmatxo txikia, baina polita den, kooperatiba moduan errinda izatea. Pelikula bat nola erriten den mm, erakustea, gazteek errindako aurnarketa zakon baten eta geroko irudiak hori izatea, ipagaldekoa izatea, eta naizkostaldean kostaldean filmatu izatea, barruko ipagaldeko e, jendeak egina izatea. Ba, badago, badakit, beti ez aipatzen dugun izen hori edo itxori, arrobia, elda? Eta elbakarrik hori tabakaleran eta elba, elbakarrik hemen donostian, baizik eta Euskal Herriko leku askotan eta gaina nola leku nuguretzat urrutiko hoietan. Ikusi behar, beharreko dena panorama ikusmira osoa osatzeko, elda? Iruinak Reito. Eta horrela jakingo duzue zein den emaitxa. Bai betikoa, bat martxan daudela Euskal Herriko mm, mutu guztie, guztietan eta eh, barne guztietan.